Kaixo, Nuria naiz, eta euskaraldi honetan hau bizi naiz. Eta euskara agertu zen nire bizitzan, orain dela urte pilo bat. Aitara, joan nintzenean, niretzat sindikatua izan da euskaraz gehiago hitz egiteko. Niretzat euskaraz hitz egitea da euskalduna izatea. Ni aurtengo euskaraldian hau bizi izango naiz, eta nire ezagun guztiekin euskaraz hitz egingo dut. Laben, euskaraz bizi eta lan egin nahi dugu. Urte luzeetan landu ditugu erabilera sustatzeko neurriak, eta langile asko gerturatu dira euskarara sindikatuari esker. Euskara gure barne funtzionamenduaren eta antolaketa kulturaren erdigunean jarri dugu. Lanzentroetan, euskara normalizatzeko neurriak borrokatu ditugu ekintza sindikalaren bidez. Orain, euskaraldian, bultzada berri bat emateko momentua iritsi da. Lantegietan, bulegoetan, kaleetan, bizi euskara askatasunean.